Badakizu nola duen izena zure familia medikuak? Ez. Zein duzu etxeko hizkuntza eta lanekoa? Euskara eta euskara, nagusiki. Inoiz laporretarik egin dizute? Ba, horatzen duanik, ez? Beldurek izan duzu inoiz gau ez etxerako bidean? Ez, egia esan. Zaintza lanik egitea tokatu zaizu? Bueno, nire alabekin, baina zorionez orain di nire gurasoa gaztea dira. Baina iritsiko da momentu hori, iritsiko zait momentu hori. Etxea zura duzu edo alokatua? Nirea. Nirea, zer... bankuarena neurri handi baten. Zer auto duzu? Bo, daukate Peugeot partner bat, baina 9 urte dauzkana. Terrazetan erratzea debekatu beharko litzateke? Esango nuke hori ez dela osasun publikoko arazo bat momentu enten. Ez toki itxietan debekatuta esango nuke nahikoa dela. Gutxieneko soldata gehigarria jarri beharko luke Jaurlaritzak? Bai, ikuste dute gure realitate sozioekonomikoa beste bat dela eta hemen 1.400 euroko gutxieneko soldata bat ezarri beharko litzatekeela. Eta ez daukagu hortarako kompetentziarik, horregatik ez da beste behar du buru jabetza, baina bien bitartean hori posible dela akordio interprofesional baten bitartez. Internetaz erostu duzu? Gutxi. Zer izan azkena? Ba, azkena opari bat familiako kide bati. Sakelakoak debekatu beharko lirateke eskolan? Eztabaida zaila da, baina nik esan izan dut baietz. Zergaitik uste dudalako eskolaren gain zama gehiegi jartzen dela. Eta uste dut mugikorren eta tresna elektronikoen erabilera egokia eta horri dagokion hezkuntza egin behar dela batez ere etxean. Ez? Eta etxetik hasi behar dela. Ze askotan umei debekatzen zaio, baina gurasoek gero egite dute erabilera ez egoki bat umeen aurrean. Ez? Oda, nik uste dut pedagogia hori eta ziketa hori etxean egin behar dela. Eta ez dela eskolaren gain jarri behar beste ardura bat gehiago. Zinemak ala plataformak? Ba, nik, bueno, zinemara joateko denborek ez dut izan azken aldian, baina plataformak ere oso gutxi konsumitzen ditut egia esan, azkenengo ja urteetan. Baina uste dut, bueno, aldaketa teknologikoekin eta ikusentzunezkoetan datozen aldaketekin, plataformen bide horrek ez daukala atzera bultarik. Hala ere, nik uste dut zinemak beste sarma bat daukatela.